Amarauna da sare bat, edo izan nahi dau sare bat, nun aisialdi taldiak batzen dizen, harremanak sustatzen dizen. Zazpi lurraldietako taldiak batzia da helburua. Amaraunen helburu etengabea da saretze lan hori. Jaialdi den bitartez be bai nahi eula, bai on momentuan Amarauna osatzen daben taldientzako espazio eta gune bat sortu nun harremanak sustatzeko, jai giro baten alkarreaz batzeko. Amaraunan barruan dago hain dela 4 urtetik, eta hainbat errestasun eman dizkigu Amaraunak. Formakuntza atletikan, begirale formakuntza. Eta bai nahi hona jaialdiaren bidez zabaltzia eta beste talde batzuk bai gure berri eukitzia, gerturatzia ona, eta espazioa izatea bai beste talde batzukin harremana sortzeko. Jaialdizari jolasaz ezi kalea bizi lemia edo izenburua ipini dotzau. Guk aisialdian eitzun lan hezkuntzia badala eta hori bada Amaraunaren helburu bat. Jolasa beti ulertzen da umiena, beti denpora galtzetzat. Eta jolas erdigunean nahi unean ipini. Azkanean egitarauan be hori nahi zau transmitu, azkanean danontzako egitarau bat ez bakarrik umientzako, ez bakarrik aisialdi da hezkuntza ez formala umientzako enfokataz.